Bueno, pasen urteko ekainaren 11an, Txagoko jaien baitan, Gazalbideko txosnagunean aurkitzen ginen Xabi eta biok, beste lagun batzuekin batera. Eta bueno, behin txosnagunea itzi zutela, ba goizeko goizaldeko 5ak inguru, Jimia Saretora joatea erabaki genuen Xabiren motorrean. Bidean Badiakaletik gindua zela edo ertzain patrulla bat ikusi genuen, eta bueno, parrandatik gentozela eta ba, erabaki genuen motorra espaloian ustea. Ertzaina gerturatzen hasi ziren eta altu eman ziguten edo. Hasierako momentutik jarreraneko bortitzen zuten gurekin, ba, lurrera gota gintuzten, alderak egiten hasi ziren, leporatzen ziguten inguruan erretako edukiontzi batzuk erra izana. Guk hasierako momentutik ukatu egin genuen, baina alere beraik jarraitu zuten ba, proba ezberdinak egiten. Lekuko bat agertu zen, ez dakigun ondik, eta jertxeko txamar txotoa jartzeko edo txanoa jartzeko esan ziguten, identifikazioa burutzeko. Eta momentu horretan ba, lekukoak gu identifikatzen gaitu errudunak bezala. Atxilotuta eraman gintuzten lakuara, Nakoa komisaldegira eta ba, eguerdik ordu biak aldera edo askuntze gintuzten. Prozesu judizialari dagokionez, berez, bueno, komisaldegitik irten bezain pronto, ba, jarri ginen harremanetan abokatu batekin, poko ikusteko zintzuk ziren urrengo pausuak, eta hortik hilabete batzuetara ba, deitu ziguten epaitegietara deklaratzera joateko. Komentatu genionez, ba, jaietik gentozela eta polizia ikusterakoan motorra gelditu genuela, baina besterik ez genuela egin, baina bai egia da, ba, galdeketan eta ba, epaia bai saiatu izan zela galderak edo gure kontraesanak edo ateratzen. Azpimarratzekoa, ba, rueda rekonozimiento hori bera burutu ziren erak, ez? Azken batean zazpi horretatik ba, emakume horrek ezin izan zuen inorre identifikatu erruduntzat eta bai berak esaten zuen denbora guztian ikusi zuela bueno, ba, erre zituena ikusi zuela atzetik. Gu beti saiatu izan gara proba objektiboak edo aurkezten eta horre ba, bai inguruko segurtasun kamerak, bai guk motorran egin genuen bideko kamerak edo eskatu izan genituen, berez ez izkiguten onartu eta azkenengoz ere eskatu genuen telefonoen ba, kokapena edo ez, markatzen du telefonoak non zauden momentu oro eta guk telefono konpainiari eskatu izan diogu ba, datu horiek emateko. Bueno, fiskalaren eskaera edo alde batetik lau urte eta erdiko kartzela zigorra izango litzateke bakoitzaren zat, eta honetaz gain 3.500 euro inguruko kalte ordainak edo. Urte honetako ekainan edo fidantza solidario bat eskatu ziguten epaitegitik, 5.000 eurokoa, bion artean bete behar genuena, eta horren arira ba, gure kontuak hasiera batean izoztu egin zituzten, gure izenean zeuden kontu korronteak izoztu egin zituzten, eta gerora hortik dirua kendu ziguten, 5.000 euroiek bete arte. Eta epaiketa izango da hurrengo astelenean, iaka mairu, goizeko 10etan, Gasteizko epaitegietan. Eta, bueno, kontzentrazioa deituta dago, 9 erdietan, epaitegi aurrean erai.